oraindik, apurtxo, gutxi falta da, baina hemen dira inauteriak, iristear daude. Oraindik baten batek mozorrorik eta pentsatu ezpadu, proposamen modura, nahi baduzue atera migiluzez. Hor dago, Ilaski eta Jon, demagun, zutaz ateratzeko peluka polit bat, jertxe dotore bat, nitaz ateratzeko bigote bat, eta gero hortik aurrera Ilaskitaz doanak irakur ditzala txartelak, gano horaz eta bar, eta nitaz doanak, egin dezala... Horrela gozero bait, ekusiko zuen ze egun pasa polita. Proposamena hortxe dago. Proposamena oso da dago. Eta horrez gain mozorra modura, lehiaki dena ere baliatu zenezakete. Esaterako mozorratu Ainoa eta Eneritzetaz. Gabon, ongi etorri bikote? Gabon. Apa, ondarru, gurean 3. saioa, 247 euro irabazi ditugu, eta beteranoen lekua hartuta Ainoa, ez dakit nola bizitza, posizio hortatik. Intenso. Bai, presio puntu bat, nahi da? Bai, ez da? Segia da, izan duzuela oso aurrera bide, doktorea, hasi, iritsi, jarraitu, beteranoen leku hartu duzuen arte. Asmoa zein da gaur? A ber, amentxo mantentzi, momentuz. Bale? Eta, a ber, aldoen inbiro gesen erutzen. Ondo pasati. Hori beti ez da? Ondo neska. Amonak esan bezala, zuek ondo pasatzen ari zaretelako, baina diru pixka bat irabazten ere, bai, hori da kontua. Animo boikot eta zorte hon, Eskerrik asko. Koldote Iñaki, ongi etorri ze moduz? Ondo. Bueno, bigarren saioa 241 euro, eta soinean dara mazuen altxor hori, ja ez dago eskura barri. Ez dau. Ez dau dirorik, horrek Ez dau. kamisetak ordaintzeko. Koldo, zelan eskuratu zui hor kamisetak? Honek bixak dira aurreko saioetako batek dakizi urtetan, Aurreko fasikoa, 2007an edo hori baino lehenago. Zazpiki pare bat edo 3 bidali nituen eta bidali oskuen Kamiseta ordainetan. Oso ondo. Badeitu nik onelako kamiseta batzuk bai, egunen baten neupe bai aurkeztu. Inauteritarako ere? Vintage, oso ondo. Vintage oso modan dago, Bai, zalantzari gabe. Mutilek ongi etorri. Eta bikote berri bat, Miluzen, Libe eta Irati ongi etorri. Eskerrik asko. Libe Iurretatik berak Ijorreta. Hori da. Modu desberdinetara ere esan. Bai, lau modu desberdinak esateko eta idazteko. Ijorreta ere bai. Bai. Zuk Ijorreta. Ijorreta. Eta Irati Otxandiotik, Otxandizo esango duzuzuk akaso? Otxandizo, bai. Bale, oso ondo. Libe, ikusentzunezko ekoizpena ikasten? Bai, hori da. Hau ez da ikusentzunezko komunikazioa? Zuek ekoizpenera salto egin nahi duzu zuzenean? Hori da. Bueno, bai. Eta Irati gizarteratzean berriz, igerik eta entrenatzailea ere bazara? Bai. Estilo gogokoena, ipatu beharko bazenu? Krol, errezena. Krol. Gaur Mihiluzeko zuen bidea ere, krol estiloan osatuko duzue? Zaiatuko gara, zaiatuko dugu. Aldela ito gabe, A ber. Animo bikote, ongi etorri. Ongi etorri neskak, eta ongi etorri etxeko guztiak asteragoaz. Hortxe, Mihiluzeko lehenengo probaren atarian bagabiltze inauteriak badatozela, zuretzat munduko gauzarik garrantzitsuen hori dalako. Bai, munduko gauzarik garrantzitsuena, baina maite mindute egoti esate baterako, ez dauka preziorik. San Valentin, eguna gaur. Neskak, eta badakizue, San Valentin izaten dela, bikoten patroia eta maite mindute zauzi, galdera? Ara? Bizitzaz. Alkarreaz. Ainoen eritz, bizitzaz, Miluzez, claro. Kontzeptu zabala baita, maitasuna. Kontzeptu zabala da. Maite minduen kontuak landuko ditugu aste parean. Nordu Maira? Ainoa. Hartu lekue, Ainoa mesedez. Beneritz, bikoteak osatu beharko, fikziora goaz. Pelikuletara goaz. Eta nortzuk izan ziren bikote, asmatu behar, rabuetatik. Guazten denpera. Vale. Jose Mari. Maria Luisa. Rose. Da Jack. Sondo. Vale. June. Ibai. Vale? Jon Snow. Sondo. Daenerys Targaryen. Vale? Vale. Enis del Mar. Jack Twist. Vale? Eta Vivian. Edward. Vale? Barri! Oso Elkarrekin maite minuta egoteak hori baitakar. Bikote ona osatzea. Konexiñoi. Zalatari gabe, konexiñoi. Vivian eta Edward.
Pretty Woman pelikulan. Julia Roberts eta Richard Gere, sekulakoa. Zema jende maite mindu arazi zuten hauek ere pelikularekin. Jose Mari eta Maria Luisa ezinbestekoak Goen kalen. Bueno, maitasuna baino hori beste zeo zer zan, Bai, denetik zegoen hor, gauza asko nazten ziren, ezta? Ennis del Mar eta Jack Twist hauek dira Brokeback Mountain pelikulan agertzen diren bi bakero zoragarriak, Rose eta Jack Titanicen. Eta horrendik ere bueltak agarritzen dugu azken estena horretan bientzako lekurik baote zegoen, ur gainean bizirauteko eta bar. Jon Snow eta Daenerys Targaryen, nola ez, Game of Thrones telesailan, eta Jun eta Ibai, guazeneko bikote gaiztea, zoragarri, bikote guztiak osatuta, 60 puntu zuentzat. Koldoñaki maitasunarekin jarraituko dugu, Brokeback Mountain ikusi eta batzutan bategaz maite behintzen nahi, beste pelikulik uste bestigaz daula nabil. Ez dakit zein aukeratu. Poli maitasuna. Bai, horrelako egertatzen die, bai. Bueno, Koldoñaki maite behinduta? Bai. Bizitzaz eta egon behar danaz. Danatik daukagu hemen, hemen baitasuna badaukagu. Errealitatera gatoz, fikziotik. Norden bai da? Neu. Hartu lekuen. Koldo, mesedez? Kontuz? Iñaki. Bien joan nahi dute? Bai. Sopolita? Juen danok da neukin otzutie. Fikziotik errealitatera. Bikoteak osatu beharko ditugu. Bikote izan direnak. Guazen denpara. A ver, Yoko Ono. Yoko Ono, John Lennon. Osondo. David Beckham. Victoria Caroline Adams. María Antonieta. Luis Amasei Garrena. Osondo. Joana Eroa. Felipe Ederra. Beyoncé. Beyoncé Jay-Z. Osondo. Eta Ellen DeGeneres. Portia de Rossi. Osondo. Berri. Kasu honetan ere kimika nagusi. Biek hartu nahi zuten lekua, bueno, azkenean bakoitza bere lekua, baina ariketa burutzeko zora garri. Maria Antonieta eta Luis Amasei Garrena. Ezkondu baitziren Maria Antonietak 14 urte zituela, argi bili. Burue galdu arte eskondu zien honek. Bai, ez da. Bai, batak eta bestia. Baitasun toksikoa eta garai hartan ezen gehiagi aipatzen, oraindik ere. Beyoncé eta Jay-Z, biak musikari ekoizle, segulako artistak eta elkarrekin maitasun kondutan ere. Ellen DeGeneres telebista aurkezlea eta Portia de Rossi ere bai. Joana Eroa eta Felipe Ederra, haze zizenak bientzat. David Beckham eta Victoria... Berezitakuek, Bai, ez da? Batak eta bestiek, bai. Ondo jarrita, bi ezizenak ere. David Beckham eta Victoria Beckham edo Caroline Adams, Spice Girl, eta futbolari bikaina. Eta Yoko Ono eta John Lennon, hauen historia ere. Esanguratxoa, Londoneko arte galeria batean elkar ezagututa. Hala hasi omen zen bidea, eta gero-gerokoak. Zuek ere zoragarri, beste 60 puntu! Ni beirati, lanien hasi beharko eta asmatzen alba da. Dinot, maitasuna bera kontu polita. Bai, ez da? Bai. Maite mindute? Ez momentuz. Bizitzaz eta holan bai, ez da? Bai. Ondo, udabarria. Hori. Nordu maira? Ni. Irati hartu leku mesedez. Vale, ba. Ba, maitasunarekin gorreta bera gabiltz, libe kantuekin egingo dugu. Ondo. Kantu ederrak, eta maitasun kantak izango ditugu. Vale, ba. Ia kantuak norenak diren, ia asmatzen dugun, guazten denpara. Zure begiak, Manez Pagola. Lastana, Iñaki Eizmendi. Ez. Ilargia, Kensazpi. Bai. Osondo. Zure doinua, Lor. Osondo. Lastana, Manez Pagola. Puntu ziruak atx. Ene maitia nauzu, Latzen. Hartu lekua, errepasoa egiteko garaia baita. Ilargiak Kensazpirena dela hori bai. Bai, hori bai. Zure doinua eta Lor ere ondo lotu dituzue kantua ezagutuko zenutelako. Bai. Burua galtzen ari naiz. Hori ez? Latzenen Lastana kantua da, heavy balada, ezimesteko bat. Ene maitia nauzu, hau zarrenen artean Iñaki Eizmendirena, 77koa baita bestia, zure begiek mintzen naute, Mikel Marquezek abestu zigun hori, eta azken dantza, Pantxo eta Peiok famatu egin baitzuten ere, Manez Pagolak idatzia da. Azkenean, lau bakatxekin, punturik ez! Baina maitasunarekin jarraituko dugu aurrera, Ba, zalantzari gabe. Puntu asko maitasunarekin zeuei, banatzeko gogoz gauzelako. Eta askotan ala gertatzen da, maite minuta.
Isil-isilik geratzen gara, ez da? Zer esan ez dakigula. Ba, isil-isilik. Hala, arituko dira Ainhoa eta Eneditz ere. Nork hartuko du lekua? Ainhoak. Ainhoak, fenomeno. Hartu. Goazen ba. Eta ea, lehen aipatutako konexio horrek, hemen ere indarrik ematen digun. Hortxe kontzeptuak. Vale. Hau, Ainhoa, demora. Kaiaka, piragua, arraune, barranku, erreki, ondua, zeu, buzeu, buzu, ez dut denbora. Aldatu egingo dugu. Bai. Arrazkitzuet? Pertsoni, vale, etxe baten, santu, ero? Elixi, santu, Jarraitu marrazen, Ainhoa. eskulturi, Venga, bero. vale, eskulturi... Eskultura estatua ondo. Vale. Ai. Listo. Ea, beste marrazkia. Kubo bat, triangelu bat, piramide bat, formak, geometria, Bai, ondo. pianu, ez, idazteko makini, pantaili, ordenadora zeu, idazli, kaligrafu... Idazkaria, idazkaria. Lehenengokin naufragu zen, Mierda, gero konturatu nahi. Idazkaria, eta egia da batzuk ordenagailuan idazteko eta pianoa jotzeko ere keinu tankerako egite dituzela. Naufragoa, Bai, ez da, ontxe konturatu nahi. naufragoa zan, ez da? Ipuin bat zalako, hasi gara asmatzen, eta Bai. Ainhoa egiten egon eta historia oso, eh? Bai. Alere, marrazkiak oso ondo, 40 puntu hau pasuek. Oso ondo. Koldo eta Iñaki, bezalde, kasu honetan ere biak leku hartzeko gogoz, segururik, sentitzen dugu garen, Koldo joango da. Eta Iñaki, zuk bezaldetik ere, tira, gogor. A ber, ba. Momentuz puntu guztiak lortu baititugu, segi dezagun bideo hortatik. Ea ba, denbora. Hilda. Zombia. Bikain. Berriz ere imitzioka. Lupa. Detektibia. Oso ondo. Zoragarri. Ea, marrazten. Marrazkia? Marrazu. Zer da hor, Iñaki? Ba, kotxia, ibilgailua, autobusa, kamioia, furgoneta, autokarabana, Ez? Ea? Horrela? Ia? txoferra, uala, Bai. Bai, oso ondo, segurtasun uhala. Eta azken marrazkia. animali bat, elefantia, kokodriloa, ornitorrinkoa, tigrea. Ez? Hartu lekue, Koldo. Mapatxe bat. Bai, zen erraza ere. Eskara iritsi. Eta polita, Koldok manpatxeari ere segurtasun uhala jarri dio, amaieran hor marra batzuk eginda. Tira? Horrekin, segurtasun ualarekin, pentsatzen hona, Arnasteko de... Hori ez komeriak, Ederto, hau pasuek 60 puntu. Ilibo eta Irati, pareetan ez dugu zuarte izan, baina imintziok eta marrazte segurenik bai. Nor da bietatik trebea? Beni. Oso, no, Irati? Hau, Irati. Hartu lekua, eta orain bai, Lehenbiziko puntu batzuk, pilatuko ditu. Bai, ala bai, ez dago beste aukerarik eta. Ea ba, Antxe Irati prest, guazen ba denbora. Borobila, platera, ahoa, Zer da hori, Libe? platera, ez? Ez que... Guztaia, roskilla. Eroskila, oso ondo. Roskilla. Botella. Ea, imintzioka. Jateko,
purea, batidora, Bai, irabia gailoa, no? Vale. Zuni, hitzetan, gubixok, berbetan, izketa bat, elkarrizketa bat. Elkarrizketa, oso ondo. Ta azkena? Bi zutabe, etxe bat, botella bat, barrure sartu zozer, nevera, ez. Torri, Irati. Azken hau, arkitektura aldera bideratu dugu, baina mostaza zen. Hor Iratik hot dog bat marraztu du. Hori zen asmoa bintzat. Ketxupa lehenbiziko aukera, mostaza bigarrena. Iruroi pontu! Hirugarren proba dator. Hitz eskutua. Aurre egingo dugu, neskak nordu maira. Neu. Hartu lekuen eritz, mesedez. Eta jarraitu behar dugu, hemen, bikoteak ondo hartzen alkar. Bueno, konexioak behar ditugulako hirugarren proba honetan bebai. Sorte egon denpara. Paso. Vale. COVID. Maskari. Prebentzioa. Zertoa. Oso ondo. Paso. Vale. Altzairua. Egurra. Beste bat. Zura. Metala. Burdina. Beste bat. Paso. Pobrea. Itxosan. Arrainak. Fondun. Algak. Vale. Vale. Lana. Beharra. Para. Paroi. Protesta. Matxinadak. Lana. Ondo eritz. Matxinadak bai, greba gehiago egiten da. Gero matxinada ere bilaka liteke, baina greba, oso ondo. Algak ere segituan asmatu ditugu. Ondarruko ondartzan eta... Gaur beste ez, ez pentsa. Ondo, zora garbi, ondartza garbia. Bizitatzeko modukoa, ez aztu. Bi, zuzen erantzun da, 40 puntu. Ondo. Mutilek, zegoen txanda hitz eskutua, nordu maira. Koldo. Badu koldo, eta esan dakoa, hitzen inguruan birak egin beharko ditugu, eskutatuta daukaguna, asmatu arte, guazten denpara. Madrilen. Madrilen. Hiriburuan. Diputatuak. Kongresua. Oso ondo. Itxasoan. Arrainak. Bai. Zora garri. Hardwarea. Informatika. Beste bat. Software. Bai. Txori. Kabia. Peltza. Belea. Bale. Kain. Ardiek. Artzaina. Zintzilik. Zintzarria. Oso ondo. Torri. Koldo oso ondo. Koldo eta Iñaki. Hau da, hau. Erakustaldia, argi utzi dute, hardwareaz gain, softwarea ere ondo eguneratuta daukatela, Bost zuzen erantzun da, 1 puntu! Libe Irati zegoen txanda orain eta hitzak asmatzeko momentuen ordu maira. Nik. Libe, hartu leku mesedez. Baia, pistak emondazuk, Iratik, zenbat hitz asmatze dituen. Izkutatuta ditugunak, guazten denpara. Vale, soka. Lucie. Kordela. Zapatilla. Zintie. Lotu. Lasue. Tela. Arrantzaun. Sarie. Soka. Itxasue, ezakit. Vale, paso. Paso. Vale, nagetzak. Oiazkue. Vale, baina... Hitz asko dira hori. Paso. Horrik Libe. Lastima, korapilatu egin zaigu harik eta lehenbiziko kontzeptua hori baitzen, korapiloa.
eta kordela, eta zinta, eta lazoa, denak errepasatu ditugu ia, lorapiloa, eta gero argi geratu da, Libe gozkailua nuggetsez beteta duela. Oso goxoak denak ere, tamalez punturik ez dugu jan, kasu honetan, Ba, markagailuak nola duten ikusiko dugu, aurrera egin aurretik, 140 puntu bildu dituzte Ondarroan, Bilboretak gauzen 220 puntu, Jurrentzat gauzan dion 60 puntu. Eta orain bai tribuaren berbatoz, aldeak markagailuetan, baina komeni pare bat asmatu, bakoitzak, zeuek ikusi neskak, aldala panela eskuratu. Bai, erantzuten hasteko prest? Bai. Badator lehenengo panela denpora. Gezurra uztarrotzen. Izpindola. Gezurra uztarrotzen. Afruistua. Kodo? Gezurra uztarrotzen. Progua. Gezurra uztarrotzen. Txotzikua. Banatu. Lagindu. Dolua hildakoaren aurrean egindako beila Gipuzkoan. Progua. Behatzak ahoan sartuta egiten den txistua Baztanen. Izpindola. Libe? Gezurra uztarrotzen. Txotxikoa. Banatu. Lagindu. Eta antza gonga entzun denerako lagindu biganera sartu da, orduan errebotean, urrezko puntuak, hogei zuentzat! Vale, venga, puntu arrantzan jarraituko dugu. Ondo. Erantzuten hasten koldo, bigarren taulan, eta badator, denpora. Beldurtu. Itzala sartu. Zuaitza, Araban. Errasala. Txortaldia, Markinan. Turruma mina. Zurrumurrutan gustora dabilena Bergaran. Ipuin jakintzailea. Formaldu. Arrastoan sartu. Aula Makala Inoan. Paparoa. Aurreztaurre Nafarroa berean. Kapezkap. Aupa! Eta taula polita, polit batzuk ere ikasi baititugu, zurrumurrutan gustora ari dena ipuin jakintzailea. Bazarete zaleak, Kolota Bainaki? Ez. Ez? Diskretoak zuek. Bueno, ba, zurrumurruek diote... Taula guztia osatu duzuela, puntu, bikain! Libe irati, osatu, hirugarren taula. Guazen, Libe, hastako prest? Bai. Denpora. Poluzioa. Satxu dura. Zeo zer arbuiatzeko hitza iparraldean. Kokatu. Poluzioa. Zatxudura. Zeo zer arbuiatzeko hitza iparraldean. Arrakeroa. Aino? Poluzioa. Zatzudura. Zeo zer arbuiatzeko hitza iparraldean. Pa. Oatu hegoaldean. Kokatu. Malkartsua erronkarin. Trankontzia. Mugatu. Zedarritu. Zekena, Bermeon. Arrakeroa. Aupa, aurregin. Brutzia egin. Aupa. Aurre egin alazaten bada taula honi burutzia eginda. Segulako, 1 puntu zuentzat ere! Eta tribuaren berruen erakustaldi eta gero 240 puntu geratu zaizkigu. Ainhoa eta Neritzen markagailuan. Koldo Ketainak 320 puntu bildu dituzte. 80 geratuko dira Libe eta Irati. Eta Libek eta Iratik, barre. Ez da txarra, negar egitea, baina asko zobea ze gertatua, Libe. Barre, asperen, oso airazkorrak, ijorretatik eta otxandiotik etorritako Bueno, hacemos gure experiencia, lagunak. Irati. Bueno, bastante Laburtxu. ondo. Bueno. Baina politxe, baina politxe. Politxe, Libe, etortzeko dugu eukizuia etorri zerie. Bai, hori da. Eskartzen dugu eupe, Eskerrik asko, neskak. Agur. Gero arte. Aurrera egin aurretik, gauza desente ditugu esateko, azteko eta behin, txalo bero bat. IPI institutuko ikaslei, bezedez. Ugaotik. Ugaoko institutuki. IPI. Apa, IPI, ala animazte dute elkar. Eta bestalde, zazpikitxo bat, ilaski, eta bereziki identifikatuta sentituko dira alde zarrean eta bizi diren gure miluzeak. Askotan gertatzen baita, kaletartetan eta jende pilaketa handia daudenean, norbere ezkaratzera sartzeko ere, jendeari iskina egiten ibili behar izaten dela.
pentsa, Iruñako Mercaderes kalean, ja, hasi dira, peajea ere kobratzen sartzeko, ze kartel bat jarri dute, eskatuz mesedez, sartu nahi dutela doan. Begira, gazeleraz dio kartelak, por favor, dejen el paso libre para el acceso de los vecinos, eta euskaraz, mesedez, mirrik esango luke moduan, mesedez, auzokoi pasabidea utzi doan. Begira, zure etxera sartzen hasi, eta poteo handa behin ematek, bai, peajea mesedez, ez da? Beraz, Mercadereseko bizilagunei gure elkartasuna eta mesedez, utzi pasatzen. Zazpiki ona, bueno, doan Guillermo bialdu digu, Guillermo Uriak zazpiki hau, eskerrik asko gurekin gogoratzi erren, eta zuek bialdu, elbide honetara eta gustora jasoko ditugu. Zazpikiak zer egingo nuke guk, gure espia barik Euskal Herrian zehar. Bigarren fasera, zelkatuta, gure ondarruko neskak, ondo? Ondo. Ondo, erakustaldia, oso programa hona egiten zabiltzie. Koldo Iñaki bestorren beste? Bai, ez da? Ondo hasi gara? Bai. Zazpikia guztukue, Koldo bada. Oso polita. Alakoan bidaliko zenituen, garai batean ere? Bidali nuen... Gogoan duzu bat emat? Bat gogoratzen dut. Roman, atera nion argazki bat, markesina batean, autobus geltoki batean, zegoen jatetxe japoniar baten izena. Eta jartzen zuen karaktere japoniarrez, baina gero karaktere latinoz ere bai, jartzen zuen, eta izena zan, Amasei. H eta guzti. Guau! Sei! Guau! Hori izan zen. Oso ondo. Definizioak orain. Eta Amasei edo puntu gehiago lortzeko aukera ere bai, nahi izan ezkero. Ainoa eta nerit, txanaka. Ados? Ea letra guztiak baliatzen ditugun, pista onak izaten dira eta Ainoa, zeurekin hasita goazen, denbora. Kupidok jaurtitzen du zuzenean bihotzera. Gezia. Gezia, oso ondo. Baliotsuak ez ziren materialez eginiko bitxiak. Imitazioa. Ondo. Puska txikietan prestatzen den janari japoniarra. Sushia, ondo. Zure alabaren edo semearen senarra. Zuretzat dena? Suia. Animaziozko film saga batean Kung Fu egiten duen animalia. Panda. Kung Fu panda, oso ondo. Zuri, definizio hau asmatuta, esan ahalko genizukeena. Bejonda izula. Ba, eneditz. Gauzak eskegitzeko bi besoz osatutako tresna. Bai, Ainoa? Eskegitzeko, zer abiltzen da? Pintza? Iparra seinalatzen duen imandutako burdinatal birakorra. Iparrorratza. Bai, horixe. Oftalmologian espezialista den sendagilea. Oftalmologoa, bai. Denbora neurtzen eta ordua adierazten duen tresna. Erlojua. Eta musu zapia edo mokanesa? Dela zen, oso ondo? Amar, neska, keun puntu zuen merkagailura. Eta galderanik, eurentzat. Neskak, zelan esaten da ondarrun, suia? Suia, suñe. Suñe. Bai, suñe. Bai, herri bakoitzien badakolako, zubine guk, bitu? Suñe. Zubine ere, bai, Zubine. Bai, suia erraina. Ondo. Baina hortara gaurrena maite mindu egin, barda? Eta eskondu. Pizkanaka, ez dago presarik eta. Koldo eta Iñaki, eta pizkanaka, zuek ere definizioak. Ea beste hainbeste lortzen dugu, bai? Ea ba, goazen denbora. Jateko ona den eta kono itxura duen barazki gorrixka. Azenarioa. Zerbait jakinarazten duen mezua edo agiria. Jakinarazpena. Ondo, mahatxaren, almidoiaren eta kidekoen azukrea. Glukosa. Bikain. 100 gardenez osaturiko kanpai formako itxas animalia. Marmoka. Bai, Iñaki dena zen, 2 xafla biribilez osatutako perkusiozko instrumentua, Koldo. 2 xafla biribilez osatutako... Txindata. Frantziako champagne eskualdean egiten den ardo zuria. Champaña, bikain. Euskal gramatikan izenaren eskuinean ezartzen den adjektiboa. Izen ondoa. Auta daitezkeen gauzetako bakoitza. Aukera, oso ondo. Zerbait estaltzen duen gauza. Estalkia. Agian bai, agian ez. behar bada. Bizkarra eta besoak dituen jarleku bigun eta erosoa. Gure milutze danak egongo dien tokia momentu honetan. Sopan deu ikusten. Amar, rau pasuek, 1 puntu. Koldok nahi beti Iñakina. Imintzak egiten du neure bai. Beran neuretzat bai. Eroglifikoek nahi zuz egin? Ez egin zuko zato. Ni parte hartzen dut horrela. Berak iragurrita, nik ere zuekin batera parte hartu. Dinot, zuk zeo zer niri nahi bazu eskatu, Vale, ados. Pentsatuko dut zerbait, Bueno, eroglifikoak.
lehenengo bezuentzat prest daukagu, erantzuteko prest? Bai. Guazen denpora. Gaur askok ospatuko dute. Samba... Bai. Gero... San Valentín. San Valentín. Oso ondo. Zopolita, txalo! Samba. Samba. Brasil. Patxi Bahia. Jamati Bahia. Nik dakit samba esaten. Gero hortik vale. aurrera oso zaila. Samba! Vale, samba dantzan ikusten duen neska hori. Eta samba, lehen, orain eta etorkizuna baragaien euskan, eta tintinen erdize, San Valentín. San Valentín. Erto. Zora barri. Izango da gauze ona, ligatzeko, samba pur bat. Ondo Ondo inezkero, hori da, claro. Bai. Bigarren neurlifikoa, ondo inezkero hau bederra, Denpara. Jarri zaitez. Ondo... Hor dauz? Ondoan. Bai, ondoan. Oso ondo. Ondo edo ondoan. Ondo hori, han geneukan, oso ondo. Eta somatzen dut, Eroglio pizka bat xamurtu dela bera ere, ez da? San Valentín, jartzaitez ondoan. Zagit bera, uste dut ez dagoela maite minuta, Nahi luke. Nik uste baietz, Bai? Euskal Herrian dakoz jarraitzaileek, Ja. Erogliok. Barduen ez da Izango da, baina eskatzen ari da etengabe jarri ondoan, samba... Matxen bat nahiko du. Ia, ba. Ia, hirugarren eroglifikoa, ia gertatzen den, denpora. Udan egon naiz. Lata, atal, Baina aldrebez. Atal, ian, ian. Ia, irakurriendo. Katalunian. Vale. Latak izpiluan alderantziz. Claro, lata. Katal eta ia. Ian. Katalunian. Euskaldun bataz bestekoaren bizimodua, udan Kataluniara. Zalantzari gabe, eta zuek ere joateko moduan, 3 asmatuta, 80 puntu! Katalunia, Benidorm, Landak, hortxe gabiz. Mutxarra. Koldoinaki, eroglifikoak. Ba. Erantzuteko prest, danak, noski. Baba dator, lehenengoa gure mutilentzat. Denpora. Isil zaitez. Hau bero. Hau bero, hori. Hau bero. Hau bero. Oso ondo. Gero eta gehiago aitortzen dute, bai, zindagizut aitortzen dut. Gero eta gehiago gustatzen da, zuek sufriarazten. Asmatuta ere. Bai, hau beroa zan, baina bertan. Segi. Eta hau beroa. Oso ondo, hau beroa, ederto. Horren esan duzue, zurrumurru zaleak eta etzaretela, hau beroak ere ez, beraz? Ez. Konduta Iñaki, persona dotorea dira. Sanekoak, jatorrak. Bigarren eroglifiko asmatzeko prest dauzen ape bai, denpora. Non egin duzu Erasmusa? Estonian. Oso ondo. Harset, erregeak, Inglaterrako erregeak, harriari Estonian. Bikain. Erasmusa egindakoak? Ez zitzaigun, berandu, iritsi ginen. O lehenago iritsi. Ja. Soldauzka? Soldauzka ez da ere. Bueno, tartean justu, zuek. Benga, 3. eroglifikoa. Badator, denpora. Jokalari hon batek ulertu behar ditu. Tik-tak-kak. Ia? Denbora... Ez? Tik-tak. Erloju... Bale, zelan? Tik-tak hori zelan dau? Taktikak. Hori bai. Tik-tak. Oso ondo. Tik-tak. Erlojuaren tik-tak hori askotan egiten dugu eroglifikoetan, enterantzez geneukan taktikak. Oso ondo, taktikak. Zuek ere taktika guztiak ondo zorroztuta, beste 80 puntu zuetzat ere. Oso ondo! Eta esaldi bihurrietara goaz Ainhoa Eritz, zein da zuen tik-tak-taktika, kasu honetan? Adin dezaratazkatatik. Begira, gorentxe egin duzuen ezelaxe. Hau da, esaldi bihurriaken definizioa. Biak batera, ozen, ea badago gazpaz egitugun. Ados, guazen, denbora. Gizakiok. Lehena ikasten. Ez, gizakiok. Egiten. Dugun. Ez, egiten. Ikasten. Dugun. Lehen marrazketako bat da. Lehen marrazketako bat da, bikain. Taktika horixe baliatuta, Biak batera, hau batez, Hasi gara esmatzen. Bale, neskak. Ea bokalekin ere taktikak funtzionatzen duen. Ainhoa Eritz. Denbora.
kalera, Ez aka. kolore eta forma ezberdinetakoak. Egon, arren, denak sartzen. Dira kontzeptu honetan. Kontzeptu honetan. Eta 10 segundo faltan, bokal guztiak ja osatuta genituen, Bikain. Ari dira gainera, beste taktika bat hemen. Ote da, buruari eragin. Momentuz, antola dezagun urrengo saldia. Sondoneskak, guazen, Debora. Mugan, Ez. azalorea, kolorea, potoaren, errima, adorea. Kolorea, eta errima, eta potoaren, eta azalorea, adorea, kolorea, eta morea. Bai? Adorea, kolorea eta morea. Ez da azalorea gisa. Mugan ditu. Batek ies egitea, ez da pasatzen ezer. Ez da pasatzen ezer. 3rekin konforme den, dueke? Bai. Baina hortarako datorrena osatu behar dago. Bokalak, azken esaldia, denbora. Ezin. Ez da, izan. Ez da, zeta eta gero beste bokal bat. Izen, hori, dute, gizonak, ez daka, ez dake, ez daku, go eta beste bokal bat, go eta beste bokal bat. Guazeneko, kuarteto batek. Guazeneko. Bi. Zer rentzon du bai, laugarren arrazorretan. Birekin 60 puntu neskak eta gizakiok egiten ikasten dugun lehen marrazkietako bat da, kolore eta forma ezberdinetakoak egon arren, zerrastona, denak sartzen dira kontzeptu honetan. Zeri buruz ari gara? Lori. Lorea, ikus dezagun, komodina jokoan? Bai, ondo! Komodina! Izen hori dute Guazeneko aktoretako batek eta kazetaria euskaltzale feminista batek. Lorea irrasate baterako, oso ondo. Bale, komodina eskuratuta. Loratu da, komodina, oso ondo. Bere sinetxi arren oraindik ere. Marrazkitxuek egitxosi, ni banai loratxuek. Margaritak leku danatan. Nik beste isestai marrazten. Dinot, bai, apuntietan eta. Batzutan, armiar masari, Armiar masari ere bai? Batzuk bai, gotiko hauet izenak, armiar masaretxu, Horretzak berea. Bai, Iñakik bai, armiar masari, Armiar mata guzti. Armiar mata guzti. Ez ikaste arren edo zerreza. Oze marraztera eta bar. Kondo da Iñaki, basaldi bihurriak zuenak orain. Zuek taktikarik, kasu honetan? Asmatzea. Asmatzea, hori da, bide bakarra. Asma ezagun lehenbiziko orduan. Denbora. Aztelen? Ez? Pandemiaren? Pandemiaren ostean. Hainbat aztelen. Ez, hainbat. Lekutan. Aztelen. Ez. Lehertu zen. Lehertu zen. Arren. Goizetan neke sentitzen da. Aztelen goizetan. Neke sentitzen da. Bai, ordena gurea behar baitu. Baina esaldia entzun da. Gogoan izan orduan. Baina puntua pilatzeko guztia osatu behar genuke. Ea bokalek aukera emate diguten. Haupa, denbora. Finalak. Finalek. Egun. Seinalatuak. Tuek. Edo. Kontzertuek. Sortzen dute. Sortzen dute hori bai. Bale. Ze ondo. Zegu zederrak danak. Bai. Finalak. Egun seinalatuak, kontzertuak. Oso ondo. Bueno, finalera bidean gu ere. Egun seinalatua izan daiteke gaurkoa. Hortarako urrengo asmatu behar dago. Denbora. Estatu Batuar. Ez. Telesail. Estatu Batuar. Honek. Ikasle talde baten. Afera kontatzen ditu. Bale? Bai. Ondo? Babertak hartza bat. Oso ondo. Ondo. Eta pizta du lagungarri baino naztaile zote den izan. Argia emango digu esaldi honek, jarraian datorrenak, bai? Batzen bat, denbora. Tristura eta nekea. Sor daitezke. Honen ondoren. Bale? Bai, horixe. 3. 80 puntu. Arraskoek diote, finalek, egun seinalatuek edo kontzertuek sortzen dute, telesail Estatu Batuar honek ikasle talde baten aferak kontatzen ditu, tristura eta nekea sor daitezke honen ondoren. Zeri buruz ari gara? Euforia.
Euforia. Ia, komodina, jokoan. Oso ondo! Euforia! Ondo! Ba, komodina lortuta. Ez dakitza asmatuko nuken? Ez dut erabiltzen inoiz, euforia itxasetarako? Ez, Ez. Laruma gauetan eta... Euforia, erabiltzezu? Oso berba pletxera, Batez ere, astelenetan gogoratzen naiz, larumatean ze euforiko nengoen. Eta telesaia ere oso ona, Bai, telesaia ikusi dut, niri ezai gustatu gehiagi, egia esateko. Gogorra da, oso? Bai, eta iruditzen zait gainera oso gordina da, eta orduan pintatzea gazteak beti modu horretan, droga eta sexua eta denbora guztian buelta horretan, ba, ez dakit. Jan Andreok, Milusen, Koldoren editoriala, txalo, bero bat! Parkatu! Irakasle jubilatu berriaren analizia, horrek asko baliza dago eta. Osona. Bueno, ba, sokatirera guez? Bai, horixe, eta sokatirara bidean, Ainoak eta Neritzek 250 puntuta komodina, Koldok eta Iñakik 290 puntuta komodina, euforia! Eta guztia prest guk hemen, danok, eutxi, sokatira dator. Neskak zeuek hasi, oso alde txikiak markagailuetan. Konzentratu, bitaldeak. Guazen, denpora. Zein eraikin publikotan dago Donostiako liburutegi nagusia? Tabakalera. Udaletxean. Zein animaliarekin adierazten da Zodiakoko Aries? Zeinua? Akerra. Aria. Zein lurraldetan dago Bernedo herria? Bizkaia. Araban, zerri buruzko irratsaioa da hitza jolas? Literatura. Bertsolaritza. Zein da landare loredunen familiarik handiena? Komodina. Orkidea. Bernedo. Bernedo, ez Bermeo. Bermeo ulerturot, bai. Lau erantzun okerren ostean, puntu gehiago galtzen hasi baino, edo jarraitu baino, komodina erabiltzea hobea baitzen? Mutilek denpora. Maitagarrien ipuinean, nork maite mintzen du piztia? Ederra. Osondo, ederrak. Ainoen eritz, denpora. Zein landareren izen zientifikoa da zea maiz? Margarita. Artoarena. Ze koloretako tintan prestatzen dira txipiroiak? Beltza. Osondo. Koldo Iñaki, denpora. Zein elementu kimikoren ikurra da SE? Selenioa. Selenioa, osondo. Ainoaten eritz, denpora. Elurra teilatuan egitean, lepoan zer dugula ibili beharko dugu neguan? Bufanda. Zakua. Zein hiriren izena dauka Frantziako ereserkiak? Paso. Marsellesa. Nola du izena Nafarroko gobernuaren LGTBIQ+ zerbitzuak? Paso. Katxalingune, Urdaiazpiko eta Gazta ogitartekoak nola du izena? Misto. Wow! 77 puntu. Joan dira, Urdaiazpiko eta Gazta artean, beste aldera. Koldo Iñaki, markagailua ondo beteta oparo, eta komodina ere badaukazue, argi. Mutile guazen denpora. Ameriketako zein hiritan dago munduko zezen plazarik handiena? Mexiko hirian. Osondo, Mexiko DF-en. Neskak denpora. Zein egunetan ospatzen da egu berri eguna Sydney? Abenduak 24. 25. Gorputzeko zein sistemaren ardura da elikagaiak prozesatzea? Digestio aparatua. Bai, glizeiketa, digestioa. Mutilek denpora. Zein kaletan bizi da Sherlock Holmes? Komodina. Baker Street. Zondo, Watsonek ere erabiliko bailuke komodina, kasu honetan, punturik ez baitugu galdu nahi, 27 segundo aurretik, egia da aldea nabarmen Koldo eta Iñakiren alde dagoela noski, Ainoan eritz, bizkor eta zuzen aldela. Neskak zeuen txanda denpora. Zer eramaten du txirrendularitza lasterketaren bukaeran doan ibilgailuak ezaugarri gisa? Eskobi. Osondo, erratza. Mutilek zeuen txanda? Denpora. Zenbat musikarik osatzen dute Kalakan taldea? 3. Iruk, bale. Ainoen eritz, denpora. Jostunak zer erabiltzen du atzak babesteko? Dedala. Bai, titarea. Mutilek, denpora. Gipuzkoako zein herritan dago Burdinbidearen Euskal Museoa? Azpeitian. Azpeitian, osondo. Ainoen eritz, azken segunduak, denpora. Zein da lurrazalaren erliebea aztertzen duen geografiaren adarra? Topografia. Orografia da.
Eta denpora. Orografiarekin amaitu. Oro ez da aurre, noski, nahiko parekatuta zeuden kontuak, abiatu garenean, bukatu denerako. Ainoak eta Neritzek 84 puntu, Koldok eta Iñakik 450. Bueno, neskak, hortxe, sokatiran galduta, baina zera kustaldi programan zierbe bai. Zemuz, due gauzia? Ondo, guzta, bai. Erto. Gaurko sokatiri ez da izan onena, baina bueno. Urremono, beto. Baina zo isonak. Bai, eskerrik asko. Basu zioran, jariketa batzuk itzen, bizarko sokatiran indartzu tarteko, bai. Haupa neskak, urrengo arte. Koldo eta Iñaki. Iñaki eta Koldo. Azte sokatira, Kaldera zai asko, lehenbizikoan zuzen erantzun da. Ilaski uste dut, hainbesteko puntu sortarik sekula ez dugula banatu, sokatiran. Esango zenuke? Finalera sailkatu baitira 456 puntu irabazita. Hoiek euro bilakatu eta aurrez irabazitako guziari gehituta. Eta bi saio besterik ez zara matazue. Dagoeneko 687 euro irabazi dituzue, defonde izuela. Baina ez da berriketa, zakuan ere zema diru daukagun. 11.572 euro! Osando! Bueno, hemen kontu jakina dalako zenbakiak zeure kontu edizela. Bai, hori ze. Hemen bikotien zenbakizek... Historia eta nire kontu. Ondo, antxonek eramaten ditu. Musika zaletasune behitu bizok. Bai? Musika zaletasune badaukazue. Zuepe bai. Bai. Koldo Iñaki, musikariarekin egingo dugu jolars. Ea zorde dauen, zakuaren bilagoaz. Eta ere muak. Itxuak, gorrak, atz edo besomotzak. Ondoren azalduko diren musikariak itxuak, gorrak edo beso edo atzen bat falta duten asmatu beharko duzue. Azteko prest? Bai. Lehenengo musikaria Stevie Wonder izango da. Itxua. Itxua dela diogun. Ludwig van Beethoven. Gorra. Gorra, Beethoven. Rick Allen. Honor da. Esango da hori... Bestia, besamotza. Atze do. Bai. Bate pintzarren. Bach. Johann Sebastian Bach. A ber, itxua izateagatik ez. Eta ezaguna. Gorra, esango da hori, atze do oso motza. Django Reinhardt. Nor da hau? Eski gidari pestaukat. Pues... Zeizan dik, Gorra. Ez dakit. Ipini? Esate baterako. Gorra. Urrengo musikaria. Ray Charles. Charles itxua. Hau bai. Itxua. Eta azkena, Jose Feliciano. Hau be itxua. Itxua. Zemuz? Bueno, batzuk seguru, beste batzuk lau bai bentza seguru. Bestiak bate daki. Hemen zoria eta sortea de lagun izatea komeni. 11.562 euro gure zakuan, badoalako hau gorantzeten gabe. Stevie Wonder, itxua dela diogu. Koldo Iñaki, bai? Bai? Bai. Ray Charles? Baita. Jose Feliciano? Oso ondo? Bikain hirurak, Stevie Wonder goiziar jaiotzeak sortutako arazo batzuk tarteko, jaiota gutxira. Itxu geratu zen, 72 urte ditu, bide batez Stevie Wonderrek. Ray Charles, haurtzarotik itxua bera, soulak izan duen artista nagusinetako bat, eta Jose Feliciano, puertorrikar gitar jolea, itxu jaiotzen glaukoma kausa izanik. Lau bai behintzet, esan dit Koldok, bestak beste Beethoven gorra dalako esate baterako? Bai. Bai? Horixe. Oso ondo. Ja beste guztiak... Trukakia. Ludwig van Beethoven, 18. mendean jaiotzen konpositore alemaniarra, gorreria ezkutatzen ere saiatu omen zen. Zer meritu, Horrelako musika zoragarria. Bai. Sortzie, aldatzeko aukera, baten bat. Django Reinhardt, Rick Allen eta Bach. Zunik aldatzeko zen Django eta Rick.
Bai, ez da. Baina bat bakarra aldatu genke. Euren artean, ez? Ez, bat bakarra aldatu genke lekuz. Nik Django Reinhardt hori, igual ipiniko nuke az beso motzetan, Bota. Venga, pues ala, aldatu. Aldatu egingo dugu. Django Reinhardt, atz beso motzetan. Django Reinhardt, ere aldatu, eta atz edo beso motza dela diogu, baten bat falta, zuzen egin duzu aldaketa? Aupa! Oso ondo! Sute batek gauza ez bihurtu aitzizkion ezker eskuko bi atz. Belgiar ejitoari, eta horrek baldintzatuta, gitarra, jazz estiloan, jotzeko modu berri bat asmatu zuen Django Reinhardtek. Britainia handiko musikari bat orain, Rick Allen, Def Leppard taldeko. Bateria jotzailea, istripu bat izan zuen berak. Istripua eta gero itxu geratu da, gor geratu da besomotza. Zuzena da? Oso ondo! Bueno... Autoistripua dain zuzen. Eta ezker besoa galdu zuen Def Leppard taldeko bateri joleak, eta gerora ere jotzen jarraitu zuen. Ufa. Bach. 11.572 Ai, ama. Ai, ama. Bach musikari oso ezaguna, noski. Musika klasikoa sortzen, sortzailo paroa, ikaragarria, pieza zoragarriak ditu. Zergaitik, dinogu? Atz bat falta zuen? Bestelan, jakiko bendun, itxua edo gorra, eta ez dugu inoiz entzun. Orduan, bestea ere ez, baina izatekotan, pensatzen dut hori izan litekela. Ze zaio, Koldo Iñaki. 11.572 euro ditugu zakuan. Batera, gaude, momentuz, azkena falta zaigu. Bach, zer den asmatzea? Zuzena da? Besomotza? Johann Sebastian Bach? Itxutu egin zen azkenien, jendeli ere gertatu zitzaion. Hau pasuek! Eta zer diren gauzak, zakuak atz artetik iez egin digu, baina Koldo Iñaki, ilaski gaibatu bezala, azte saioa eta dagoeneko pilatu da 697 euro. Jarrai ezagun elkarrekin jolasean bikote. Hau pasuek, zoragarria musika